Horrelako proiektu batean parte hartzea izan da kontzientzia e, martxan jartzea, ez? Etorkizunean e, ez nahi zinioiz jarri pentsatzen, edo zer egin eukidezak egun, gaur egun dikan begiratuta, Eta egia san asko aportatu dit pertsonalki eta baita ere nik usten dut lanai begira ere, ez? Eta gero ba, herriari begira edo eragin dezanak begira. Eragile ezberdinak, erakunde ezberdinak, parte hartzea prozesu horretan interesgarria izan da, oso modul lasaia, makoitza bere iritzitik, eta nik uste dut asko aportatu digula den hori eta aurrea begira hortan, eraikitze hortan gogotxu aldatzeko eta datorrenari aurre egiteko. Nietzako gai berri bati buruz hitz egin dugu. E, iruditzen zaite oso aberasgarria hitz egin dugun guztia e, eragiten digu eguneroko tasunean eta eta bueno, nikuz dut gauza guztiei buruz refleksionatza ona dala, e, kontzientzia hartu dut ze garrantzitsua dan transmisio hori, ez egiten dana ba seni horretatik eh gazteengana jasotzera, burua irekita eta eta bueno, ba esperientzia berriak ikastera. Nik joa oso oso gustora, e, ikusi delako nik sekula ez nunik errekapasitatuko ez nitun gauza batzuk, gaur errekapasatuko ditu eta barruan gaina egonda eh edades berdintasunak, e, transizioak eta ba, garbi ikusi da, nik talde berian lan inetela bat urteko emakume batekin, niko gaita mabe ditut, eta transizio oso naturala izan dela, biok ikuspegi igualakin, bide igualean joan degula. Bueno, yo me llevo, basicamente, el compartir eh, con otras personas de diferentes, de muy diferentes ámbitos al mío, el haber podido aportar un poco de mi visión, desde mi trabajo y desde mi persona, y el poder escuchar de otras personas y lo que he dicho antes, pues llevarme un par de ideas al bolsillo para poder aplicar en, en un futuro. Eta azkenean ba ikusiet, dala oso tokila zaiba, nun bakoitzak bere iritzia ematen duen, eta esperientziak kontatzen ditun. Orduan, oiekin ikasten dugu pila bat nik uste danok. Ba, azkenian eguneroko tasuneko gaiak dialako, eta bestaldetik ere pentsatu arren ez daukagula aportatzeko ezer, ba ikusten da en, gure aportazioare balekoa dela. Eta guztiok balan onbatin dezakegula ba, gai sozial honen arasoni honi konponbidea temateko. Oso saio bereziek eta politiak izan dira, eta importanteenak, e, bueno, esan duguna dan egun uste dela, haber emendik aurrea, hau, e, azibat e, dan edo, haber, si es un principio, de algo que, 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 que nos lleve a un futuro mejor a todos. ¿no? Kaixo, felinaiz, ez, eta gizarte labeko tailerretan parte hartu dut. Gauza oso interesgarria, berazgarria izan da, eta nik uste eta uzabalduin behar dara leku guztitan, eta pentsatzen azteko dene egin behar da, zer etorkizunen, da oso interesgarria, eta gomendagarria. Soy Óscar Balbuena, he participado en Guisarte Lab, en esta experiencia piloto que se ha realizado en Legazpi y la verdad que mi valoración personal es, es muy positiva, la verdad que eh, ha sido muy interesante el, el plantear este problema de envejecimiento de la población y cómo va a afectar en el futuro, qué, qué cambios tenemos que llevar a cabo para afrontar eh, este problema, esta emergencia social que vamos a tener dentro de unos años y, y cómo afrontarlo no solo en el plano personal sino también en el colectivo y por tanto espero que todo lo que eh, pues todos los participantes que hemos eh, hemos estado en esta experiencia piloto eh, pues sirva para que a nivel de Quipuzcoa... Eh, se lleve se planteen unas líneas de actuación correctas para afrontar estos retos de futuro bueno Visarte ha sido una experiencia eh, personal muy interesante que me ha permitido reflexionar junto a otras personas del municipio de Legazpi sobre los procesos de envejecimiento que, que espero que me ayude a mejorar a mí y a mi entorno. Ba, oso proyecto Averas Garria Izanda, asko ikasi dugu, e, eh, torkizunari buruz, e, eh, asko e, eh, landu deguna oso interesgarria izan da gure etorkizunerako. E, gizarte labeko jardun aldi hauetan, niretzako esperientzi oso polita izan da, eta bueno, gizartean e, gaur egun gertatzen nahi dien e, aldaketa hundi hauen inguruko hausnarketa bat egiten lagundu dit. E, bestela, e, segurasko, ba, normalen egingo ez nuken ariketa bat egiten lagundu dit. Eta irutzen zait, ba, oso garrantzitsua e, izango litzatekela hausnarketa hauek gainantzeko, bueno, biztan den herritarren artean ere suspertzea, nolabait ere? Eh, el taller en el que hemos participado eh, me ha parecido muy interesante, eh, ha sido muy constructivo y pienso que eh, me ha hecho plantarme cosas que hasta ahora da igual no, no había no me había planteado, no he reflexionado sobre ellas y pienso que es una dinámica que, se debería implantar en el resto de municipios de Guipúzcoa y animo a las personas a participar en él. Ba, esperientzia oso aberazgarria izan da, gehien bat sakonera begiratzeko ere balio izan dit. Egi esan, ondorioak ez ditugu agian ikusiko, urrengo belaunaldiak ikusiko dituzte, baina pixkat itxaropena badaukat guk azten ari garen ariketa hau ba, zertarako balio izango duela, ez? Nire aldetik, ba, zaiatuko nahi zela, hemen ikasi dudan dana, gero praktikan ipintzen mugitzen nahi zen gizarte une guztietan.